Baina nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 29 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan, Xabier Barber izango dugu Iruña Antitaurinako kidea dena. Talde honek, zezenketarik gabeko Sanfermin batzuen alde borrokatzen dute, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina, beti bat bezala, goazen lehenengo betiko edukiarekin. Goazen orain, gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1808 urtean, Frantziako tropak ustekabean jabetu ziren Bartzelonako hiriaz. Urte batzuk geroago, 1940an, Lo que el viento se llevó filmak 8 Oscar sari lortu zituen. Egun berean, baina 1986an, Boeing 737 hegazkin komertzial bat, Peruko Arequipa hirian erori zen, eta hegazkinean zihoazen 123 pertsonen heriotza eragin zuen. Peruko historiako hegazkin istripurik larrienean. Eta bukatzeko, 2008ko otsailaren 29an izan zen gaixotasun arraroen Europako lehen eguna. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Forestaliako goi tensioko 4 linea eraikitzeko proiektuaren aurka dagoela berretsi du Nafarroko gobernuak. Nafar gobernuak 2023ko Francisco de Javier saria eman dio Ayudas Contenedores gobernuz kanpoko erakundari. Foru intereskotzaio du Nafar gobernuak noainen ibilgailu elektrikoetarako osagaiak estanpatzeko eta mihiztatzeko planta bat handitzeko inbertsioak. Gobernuak abian jarri du Lorafna erreformatzeko prozesua trafikoren eskumena blindatzeko. Urdanoz etxe multzoko igogailua hobekuntza lanak egiteko urtarrilaz geroztik geldi zegoena martxoan abian izanen da berriro. Iruña Esto 2024ko aukeren feriak deskontuak eskainiko ditu hortzegunetik larumatera tokiko merkataritza dinamizatzeko. Dantza zoroan jaialdiak neguko lehen edizioa aurkeztuko du Ziudadelan eta Zibikanen ikuskizunak, performance, musika elektronikoa eta hausnarketarako guneak. Jaialdia martxoren 7-23 eginen da. Martxoren 8 inguruan hainbat ekitaldi antolatu dira Baztanen. Larunbat hontan eta igandean Baztan Bidasoako estok feria egingo da Donesteben. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, Txantreako liburutegi publikoan 6:30 Jon Alonsoren Carvalho Euskadin eleberriaren aurkezpena egongo da. Jon Alonsok Carvalho Euskadin bere azken eleberria aurkeztuko du. Reyes Ilintxetaren esku egongo dira aurkezpen lanak. Bestetik, IPES Fundazioaren irakurle taldeak emakumeen euskal literatura izango duten hizpide. Emakumeen euskal literatura hizpide IPES Fundazioaren irakurle taldean lurraz beste gari eta goroldiozko eta maitasun kapitala aztertuko dituzte Ines Kastiellak gidatutako saioan. Parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da. Ostiralean bertso afaria egongo da gaueko 9:00 geltokin.
Bertsolariak Julio Soto, Maialen Lujanbio eta Sarai Robles izango dira, eta aurkezlea Ander Aranburu. Sarrerak 28 euroan egongo dira eta www.geltoki.red/eu webgunean salgai egongo dira. Larunbatean, Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30 txontxongilo ikustaldia egongo da, Niararen bidaia izenekoa. Niara Amazonas oianean bizi den 9 urteko neskato indigena da. Niarak oso modu berezia dauka naturarekin harremantzeko, airearekin, urarekin, vegetazioarekin eta animaliekin komunikatzeko gai da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Sánchezen eta Frijoren arteko ustelkeria salaketak nahasi ditu Koldo auziak. PSOEko eta PPko buruzagiek bi alderdien trapu zikinak astindu dituzte Kongresuan. Gobernua ziur dago Abalosek ez duela informazio konprometigarririk. Santos Zerdanek Koldo Garziari gomendatu ziola adierazi du ministro ohiak. Argazki nagusian, landabenen jarritako edukiontziak. Haien inguruan zaborra pilatzen dutenak. Titularrean, landabeneko kaleak edukiontzirik gabe. Datorren udazkenetik aurrera enpresen barruan egongo dira. Goiko berrietan, alde batetik, Nafarroako gobernuak aurten ez ditu 100 euroak ordainduko 3 urtetik beherako seme-alabak bakoitzeko. Bestetik, Gestampek 57 milioi inbertituko ditu Noainen eta 35 lanpostu sortuko ditu. Azkenik, esne kartel batek eragindako abeltzainek kalte ordainek jasoko dituzte. Beheko berrietan, alde batetik, gaixotasun arraroak dituzten pazienteek diagnostiko goiztiarra eskatu dute. Sindrome konpresibo baskularraren elkarteko presidentea den Yolanda Arruabarrenaren hitzetan, zer gertatzen zaizun eta zure gorputzak nola funtzionatzen duen jakiteak lasaitasun handia ematen du. Bestetik, etengabeko lanaldiak 137 ikastetxeetan ezarrita jarraituko du. Hori koloreko berrietan, alde batetik, osasunak bajak zenbatu ditu. 6 absentzia egon dira asteko lehen entrenamenduan. Beste alde batetik, Aitana Sánchez Gijón aktorearen hitzetan, nire seme alabak premia loturarik ez sortzera animatzen ditut. Bukatzeko, selekzioak Nazioen Liga ere irabazi du. Espainiako femeninoko futbolariak Frantziari gailendu zaizkio finalean. Diario de Navarraren titular nagusian, buru narasmenduen 70% haurtzaroan eta nerabertzaroan hasten dira. 216 adingabe Nafarroan daude osasun mentaleko itxaron zerrendan. Argazki nagusian, Tuterako bizilagunak Prado pasalekura hurbildu ziren atzo arratsaldean Ebro ibaiak ubide naturaletik gainezka egin zuela ikusteko. Titularrean, uholderik ez erdialdean eta herriberan. Aurreikusitakoa baino uholde txikiago batek ia ez du kalterik eragin, baina Tuterako lokal batzuk urpetu ditu. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gestampek 57 milioi inbertituko ditu Noainen eta 30 lanpostu sortuko ditu. Bestetik, Abalosek Santos Zerdan seinalatzen du jada, Koldo Garzia gomendatzeagatik. Ministro ohiak ziurtatu du Nafarroan berme guztiak eman zizkiotela laguntzailearen inguruan. Goiko berrietan, alde batetik, Iruñeko mankomunitatea zigortu dute amiantoaren ondorioz hiltzen langile batengatik. Bestetik, argonauten genea daukan neskatoa. Bukatzeko, airean 3 urtetik beherako haur bakoitzeko 100 euroko laguntzak. Gara egunkariaren titular nagusian, hobekuntzaren erreforma abiatu dute Nafarroan trafikoa blindatzeko. Maria Txibiteren gobernuak atzo izendatu zuen Espainiako gobernuarekin negoziatuko duen batzordea. Amparo López bozeramaileak gogorarazi zuenez, transferentzia eginda baitzegoen.
Argazki nagusian, atzo Gernikan egondako manifestazioa. Titularrean, Gonzalezen aurkako probarik ez dela aurkeztu dio Alvarezek. EH Bilduk galdetuta, Poloniak ez duela Pablo Gonzalezen aurkako probarik aurkeztu onartu du Jose Manuel Alvarez atzerri ministroak. Erdiko berrietan, alde batetik, sindikatuek diotenez, parte hartze publikoa da etorkizuneko bermerik handiena. Bestetik, Abalosek esan du Koldo Garzia PSN-ren bitartez iritsi zela bertara. Goiko berrian, EAeko Sumar partiduko buruzagia den Lander Martinezen hitzetan, ez dago konfiantzarik Podemosekin, ez da deus betetzeko gai. Beheko berrietan, alde batetik, Bilabona suarrekin dago, EAJaren kaltetan. Bestetik, gosez hiltzen ari dira umeak Gazan. Gazatarren osasun ministerioak, Urguak eta Save the Childrenek lehen aurrak goseak hil dituela baieztatu dute. Ohartarazi dute hauek ganbara moteleko sarraski masiboaren izebergaren punta baino ez dela. Berriaren argazki nagusian, Euskararen aurkako oldarraldiari aurre egiteko Bilbora deitu du kontseiluak. Bizkaiko Diputazioko 227 lanpostu kolokan utzi dituzten epaiak Euskararen normalizazioa eragozteko oldarraldi judizialekin lotu ditu. Euskararen aurka egiten dute. Martxoaren 6an protesta egingo du Foru Aldundiaren egoitzaren aurrean, ELA eta LAB sindikatuekin batera. Argazki nagusian, ELA, LAB, Komisiones Obreras, Steilas eta ESKko ordezkariak Bilbon. Titularrean, langile publikoen eskaeri erantzungor. Martxoaren 12an, zerbitzu publikoetan egitekoa duten grebarako deialdia erregistratu dute sindikatuek Eusko Jaurlaritzan. Honen beheko berrietan, alde batetik, energia kontsumoa jaitsi egin zen iaz Hego Euskal Herrian, barne produktu gordinak gora egin arren. Bestetik, Pablo González askatzeko eskea, eta hau eskatzeko egindako manifestazioaren argazkia. Eskuineko berrietan, alde batetik, foru hobekuntza berritu eta trafiko eskumena jasotzeko negoziazio batzordea osatu dute Nafarroan. Bestetik, bide orri bat ondu du Jaurlaritzak, botere publikoek berdintasunean aurrera egiteko. Jarraian, Europako herrialde nagusietan 1,1 milioi asilo eskaera egin zituzten iaz, azken urteetako gehien. Bukatzeko, doinuen artisau. Eskuz egindako musika tresnek harrera ona dute, baina horiek egiteko luthier gutxi dago. Goiko berrian, Carlos Linazasororen mirariak, 101 atalez osaturiko autobiografia bat ondu du. Ez naiz ondo akordatzen. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Euskara posible denean ahalbidetuko duen udal ordenantza onartu du Orkoienek. PSNek, UPNek eta Juntos por Orkoien alderdiek babestu dute Euskararen ordenantza berria. EH Bilduk ordea kontra bozkatu du. Eskuineko berrietan alde batetik Euskal Hedabideen urtekariaren aurkezpen elkarrizketa zuzenean. Euskal Hedabideen behategiak Euskal Herria Irratian aurkeztuko du 2023-2024 denboraldiko Euskal Hedabideen urtekaria. Gaur eginen da aurkezpen elkarrizketa, 9:30 10:00 eta irrati zein bideo streaming bidez zabalduko dute. FM-ko 98,3an eta hemen bertan euskalherriairratia.eus webgunean, Metropoli Forala saioaren barruan. Bestetik, Maitane Irurtzunen hitzetan, gaixotasun arraroen bidea oso bakartia da. Inarrek 15 hilabete ditu eta jaiotzean diagnostikatu zioten gaixotasun arraroa. Lehen mailako linfedema. Maitane Irurtzun bere amak Euskal Herria Irratian azaldu du nolako prozesua bizitzen ari diren. Gaixotasun arraroen bidea luzea da. Ordu asko ematen ditugu irakurtzen, ikertzen, ikasten eta jendeari honen berri ematen. Mediku eta profesional ugarietatik pasa dira dagoeneko. Eta fisioterapeutek
drainatzeak egiten dizkiote oinetan, arazoa eragiten dion lekuan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Xabier Barberekin gaude, Iruña Antitaurinako kidea dena. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, berdin. Bueno, kontatu iguzu pixka bat, izenak esaten duenez, badakigu talde antitaurino bat dela, baina zertan datza edo zergatik sortu zen talde hau? Bueno, Iruñeko jendea gara, Iruñerrikoa, hobe. Eta helburua hori da, tauromakia ez zaigu gustatzen, gustatuko litzaiguke San Ferminetan jai giroa edukitzea zezenketari gabe. Hori da helburu oso zuzena. Orduan, zentratzen zarete bereziki San Ferminetan eta San Ferminetako zezenketan, ezta? Eta entzierroa eta herrietako bakiletan baita ere, edo soilik San Fermineko entzierroetan? Osea, zezenketetan. Zezenketetan. Entzierroarekin ez gara sartzen, horrek eskatzen du ziur aski eztabaida sakonagoa, badakigu konplikatua dela, baina, zentratzen gara ere Iruñan, Iruñeko San Ferminetan. Iruñan duela asko ez da inoiz zezenketarik egon San Ferminetatik kanpo. Pentsatzen dugu Iruña orokorrean. Gizarte konplikatua gara, konplexua, gai honetan ere bai, baina orokorrean uste dugu Iruña ez dela berez oso taurinoa, eta bakarrik agertzen da istorioa San Ferminetan. Orduan, gure helburua da San Ferminetan ere zezenketari konkretuki kentzea. Eta, gaiarekin sakonago sartu baino lehen, kontatu iguzu pixka bat, zeintzuk zarete talde honen parte, edonor izan daiteke parte, noiztik zaudete borroka honetan? Bai, oso talde irekia gara, istorioa da nahia, ez? Nahi ezkero, taldean egon daiteke, bete behar bakarra edo baldintza bakarra izan daiteke hori, zezenketaren aurka egotea. Badaramatzagu 8 bat urte, 10, ez dakit, konkretuki talde gisa. Antitaurino individualki, ziurazki izan gara lehenagotik ere, baina talde gisa gutxi gora bera hori, 8, 10 bat urte. Eta zuek hori zezenketaren aurka zaudete, baina pentsatzen dut zezenaren sufrimendua aurretik bere bizitzan aurretik gertatzen dela. Eta nola da zezen hauen bizitza? Wow. A ber, ni ez naiz horretan espezialista, baina ikusten dena da edo jakiten dena, edo gutxienez nik dakidana, zezenak ona etortzeko, garraiatzeko, horaz ez dakitazten den, baina sufrimendua egoten dela ziur aski bai. Estres pilo bat, bizi dira dehesa batean, entrenamendu konkretu batzuekin, baina ziur aski bizitza desente batekin, baina ez nago ziur. Baina hortik aurrera garbi dago azten zaiela sufrimendua. Alde batetik hori, holako garraio luze bat, estresakin, hemen geratzen dira gazeko korralioetan, ez toki eskozere, oso urbanoa da, hor ez da bat ere dehesa bat, ez dena hor, eta ez dakit, gartzel txiki bat direla, ez, eta hor auskalo ze tratamenduekin, hortik aurrera, igo beste tokietara, entzierroa, hori ez da, nabaritzen zaie estresatua daudela hor ere bai, baina gero hasten da benetako tortura, ez? Nik uste dut dagokion izena
zezenketa bati dela hori, izena edo adjetiboa, tortura dela. Zeren, hori ikusi besterik ez dago, nik ez dut eztabaida, nik jakin badakit daudela, zeren interes asko daudela, ekonomikoak eta bar. Eta horren atzean, jartzen da kultura, ez dakiz zer, baina argi eta argi dago tortura dela sufrimendu haundikoa, oso haundia, hasieratik eta justu hil baino lehen ere bai, oso gogorra da dena. Ikusi besterik ez dago, ez dakit, zezenaren gorputza eta itxura, eta, hor oso potentea da sufrimendua, ni ziur nago, eta, azken artikuluan esaten genuen bezala, uste dugu gauza izan behar dugula gizakiok jaian ibiltzeko sufritu gabe. Niretzat, Ireñokoa naiz, aspaldikoa, Sanferminak asko gustatzen zaizkit, eta ezin dut ulertu ja momentu honetan nola orekatu historia hori. Nola den posible jai giro batean eta jai eder giro batean sufrimendua hain zuzenki, hain esplizituki ikustea, eta horrekin gozatzea. Ez da posible, hori gainditu egin behar dugu hori, ez da? Eta, esan duzun bezala, San Ferminetan giro oso ona dago, ez da? Eta, justo ere, zezen plazan, giro ere ederra dago, baina peinak, San Ferminetako peinak, bertara gerturatzen direlako egunero, ez da? Uste duzu, peina hauen ardura besteena baino handiagoa dela gai honetan? Galdera komplikatua da, erantzuna. Eztabaida honen gako bat peinetan datza, hori egia da. Badago, jakin badakigu, badagoela, peinakide guztiek ez dira taurinoak, ez dakit ze proportzioan dauden. Egia da oso errotuta dagoela ezagutzen ditugun Sanferminetan zezenketa plazan eta bertako giroa, baina gure ustez peinek egin behar dutela edo egin beharko dutela holako eztabaida. Nola egin Sanferminetako giroa mantentzeko, hainbat gauza ere alda daitezke ere, baina eztabaida horretan ez gara sartuko, alkohola, hainbat diskriminazio, eta bar. Horrein zuzenki zezenketak. Nola egin hori kentzeko eta beste gauza batzuekin momentu horiek bete. Gure ustez posiblea da eta egia da, esaten duzuna horrela da. Peinak daude erdigune horretan, gaukoa dira, eta bertan eman beharko lirateke eztabaidak. Azkenean ez dakigu tradizioarengatik egiten duten edo ez, baina ez dakit barrutik planteatzen duten aldaketa hori egitea. Azkenean, ikusi dugu orain aldaketa txiki bat egon dela, azkenean Peinen Federazioko presidenta esan du ea posible den zezenketarik gabeko San Fermin batzuek, eta horren inguruan ze iritzi duzue. Bai, agerpen horretan gauza asko dago interesgarri, ez? San Ferminak beti lotu dira, aspaldidanik, gizonezko giro batean, ez? Entzierroa, korrida, peinak eta bar. Baina, nahiko naturalki aspaldidanik emakumeak egon zarete hor normaltasun osoz.
Txaro Pardo izan zen launikako presidentea aspaldian, ez dakit, duela, ez dakit, 15 urte, 20, emakume bat, inork ez zuen, ez dakit, historiorik egin, onartu zen normaltasun osoa, gero Koldo Biosta izan zen ere launikako presidentea, federazioan ere bai, eta orain agertu da Raquel hau esaten, ez? Alde batetik, Peñen federazioaren presidentea dela. Berez hori importantea da. Mantentzen da historio bat nun emakumeak edo gizonak egon daitezke toki edo kargu batean. Eta dela onartzen da normaltasun osoz. Hor ez dago tradiziorik. Orduan, esan duena ere oso importantea da. Claro, ez da bakarrik bere iritzia. Bueno, bere iritzia da, zeren personalki esan du. Baina bera, Peñen federazioaren presidentea da. Orduan, esandakoa beste garrantzia hartzen du. Eta importantea da hori esatea eta berak esatea ere bai. Horrek esan nahi du Peñek iritzi horrekin bat egiten dutela, ba ez. Jakin badakigu hori eztabaida dagoela. Modu batez edo bestez. Ez da dato bat, baino gure ustez, gero eta jende gazteago, gero eta antitaurinagoa da. Gizartean eta Peñetan ere bai. Azkenean prozesu bat da, ez? Evoluzio prozesu bat dela. Bai. Hori parentesi bat egiten, eta nahi baduzu mintza gaitezke horretaz ere bai. Onerako, kondenatuta gaude beste San Fermin mota bat ezagutzera. Ez dakit noiz, baina San Ferminetan ez dira zenzenketarik egongo. Evoluzioa aruntza doa, orokorrean. Eta zuk uste duzu aldaketa etorriko dela herritik edo gobernutik? Bueno... Azkenean jendea ez bada joaten, hori kenduko da. Ez da kontrajarria, nik esanen nuke normalean aldaketa sakonak, aldaketa potenteak ematen dira gizartean gehiago, instituzioetan baino. Jendeak gehiago bultzatzen du olako aldaketa potenteak, uste dut, baina bai, hori esango nuke. Eta, entzierroaren gaiara bueltatuta, zergatik ez zaudete horren hain aurka edo? Bueno, lehen esan dudan bezala, sufrimendua ere badago, zezenentzat, baina beste maila da. Osea, krudelkeria zezenketetan dago. Krudelkeri potentea, osea, ukaezina. Entzierroa beste historio bat da. Orduan, gure aldetik nahiago dugun ez nahaztu eztabaidak eta zentratu benetan sufrimendu handienean dagoen tokian, zezenketetan. Behin hori lortuta egingo genuke entzierroaren eztabaida. Baina beste maila da, ez da gauza bera. Baina, zuk uste duzu posible dela zezenketak kentzerakoan entzierroa jarraitzea? Ez dakit eta berdin zait, osea, irten bidirik dago gauza guztientzat ez, baina gauza askotarako. Posible izango zen, igual bai, momentu honetan horri ez diot garrantzirik ematen. Guk taldean zentratu nahi dugu eztabaida bestean. Hain garbi ikusten den sufrimendua toki horretan,
nola egin hori desagertarazteko. Zer sortatuko den gero entzierroarekin ez dakiz zer ikusiko genuke, beste eztabaida bat da. Eta zer esango zenioke pentsatzen duen bati entzierroa, zezenketak San Ferminen gakoa direla? Bueno, ni argi eta garbi daukat ez dela gakoa. Hainbat tokietatik saltzen digute irudi hori, eta toki askoetatik. Beste gauzen artean, zezenketetan, lehen hasieran esan dudan bezala, diru asko dago, pilo bat. Ez nahi sartuko hori aztertzen. Baina festa, beitu, Txabi Doate nire laguna dena, marrazkizalea, irabazi zuen 2 urtetan jarraian San Ferminetako kartelaren konkurso hori. Kartela ederrak dira, ezakit lor dezakizuen ikustea. Ez batean, ez bestean, ez da bat ere ikusten ez zezenak, ez entzierro. Zer da San Ferminak niretzate eta esan dut, urte pilo bat daukat eta Iruñekoa naiz. San Ferminak dira juerga, parte hartzea, musika, kalea, jana, lagunen arteko harremana, jende berria ezagutzea, ligatzea, zentzu honean. Hori dena da jaia eta benetako jaia. Edozein herrian egin daiteken bezala. Bakarrik, hau dela Iruña handiagoa, eta oso formatuak egin dira, eta orduan kanpoko jende asko etortzen da, eta hau betetzen da, niretzat gehiegi, gustatuko litzaidake jende gutxiago egotea, baina hori ez dago nire eskuan, baina oso garbi daukat. Zergatik diren bereziak San Ferminak, zezenketak egiten dira toki askoetan. Desgraziaz, baina egiten dira. Hemengo berezitasuna da hori, naiz eta jai haundia jenden aldetik, mordo haundi baten artea, mantendu dugula ez espektakuloa baizik eta parte hartzea. Jaia guk egiten dugu batez ere. Iruñeko San Ferminetan badaude kontzertuak, mota askotarikoak, eta espektakulo pilo, eta ez dakiz zer. Baina hori ez da berezia. Kontzertuak toki guztietan eta urte osoan zehar dauda. Zer da berezia? Parte hartzea, jendearekin egotea jai giroan, disfrutatu jendearekin, lagunekin, ez ezagunekin, jaten, datzatzen, abesten, hori da batez ere, eta bai goizean, bai arratsaldean, bai gauean, hori da jaia. Eta hori da San Ferminen berezitasuna beste hiri handien, nik ezagutzen ditudan gutxienez, giroak konparatuta. Momentu honetan, igual Bilboko jaiak askoz ere berriak direla eta baina olako giroa igual nagusitzen dela ere bai, parte hartzen bai. Baina bestela da batez ere espektakuloa. Nik beti esaten dut dira unibertso paralelo bat modukoa. Bai. Osea, dira bederatzigun horiek eta mundua bukatzen bada, hor bukatzen da. Bai, hala da. Baina hori da, guk egiten dugu. Osea, guk oso zentzu zabalean, osea, jendeak egiten du San Fermin berezi hau. Eta zuk uste duzu plazara gerturatzen den jendea konstientea dela sufrimenduaren inguruan? Esan nahi dut, nik ezagutzen dut jende pila joaten dela plazara eta esaten du,
joaten naiz bertara giroarengatik, baina gero ez dut zezena begiratzen, ez dakit itxoarena egiten dutela edo ez dakit ulertzen nauzun. Claro, gure bizitzan arlo askotan bezala, ez? Ez baduzu entzun, ez baduzu ikusi nahi, ez duzu ikusten. Eta orduan, baino ni egon nintzen, egon naiz nire bizitza osoan zezenketa pare batean, 18-20 urtekin, horretan. Naiz eta ez nahi, ikusten da. Ez da posible hor egotea bat ere ezer ikusi gabe. Eta ikusten dena da sufrimendu pilo bat. Zuk bazter dezakezu, eta gero, buelta eman, eta jarraitu merienda, eta baina ikusten da. Jendea da konstiente, nik esanen nuke baietz. Eta jakin batakit ere, jende batzuk joaten direla, eta karo, batzuk, hori, tauromakia dela arte, kultura, ez dakizer. Potentia da. Beste kontu bat da. Bai, baina oinarritzea, bai artea, bai kultura, bai tradizioa, beste gizakien sufrimenduan, ostia, ze potentea, ze gizartea egiten dugu horrela. Noiz arte geldituko gara horretan. Momentu batean, bukaeran, eta hortik kanpo gustatuko litzaiake gauza konkretu bati buruz mintzatzea. Baina, konkretu honetan, aspaldian ez dakit instituzio handia, onun edo ez dakit, non? Hori egineko artikuluan agertzen dugu, baina San Ferminetan sufrimendua, ez? Animaliak direla gizaki sintiente, ez dakit nola esaten den euskaraz, ez? Orduan, sintiente badira mina ere sentitzen dute. Zertan gabiltzagu disfrutatzen horrekin. Bitu, anekdota gisa, baino ez da txikia, bueno, 1978an suertatu zena, polizia sartu zen zezen plazan, bla, bla, German nire laguna hil zuten, hainbat persona zauritu zuten, bueno, kriston lio izan zen, bueno, horretan ez da gaurko gaia. Datorren urtean, 1979an, Laupeinek erabaki zuten hori zela eta zezenketan, plazan ez sartzea 8an. Eta zer egin genuen, ni Peinan ez nengoen, baina jakin banikien hori, zer egin genuen? Rato hori pasa genuen Gaztelu plazan. Pankartak, fanfarrea, jendea, merienda eta dela. Ze suertatu zen? Nire kasuan ere, oso gazte nintzen, nire kasuan ere, joder, divertimendua askoz ere handiagoa, osea, bertan, dantza zitekeen, musika berdin entzun, merendatu askoz ere erosoagoan, eta hori egin genuen. Posiblea da. Bai, eta gainera beste aukera batzuk daude, adibidez, Labrit pilotalekuan, ere partidak daude, hor Peinak sartzen baldin badira, giro berdintxua sortu daiteke. Zati bat zeren bestera beteko dute dena, beteko lukete. Bueno, bai. Bai, hori izango zen rollo bat, beste giroa eta historia. Egin daitezke hainbeste gauza, momentu horretan, Iruñeko kaleak erdi utzik daude, ni ibili naiz, askotan rato horretan, kaina pare bat hartuz, bla, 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 ez dakitzen. Jarraitu hori, merienda egin beste tokietan, historio pilo bat egon daitezke. Irudimena badugu, gizakiok, gauzak asmatzeko eta nola egin, eta orduan, besteen sufrimendua baztertu baino benetan, kendu,
ez ikusi, baizik eta kendu, eta, bueno, divertimendua bilatu beste moduz. Eta Iruña Antitaurinotik zer ekimen edo prestatu dituzue jendea kontzientziatzeko? Bueno, aspaldidanik zazpigarren jabetetan, 7 egunetan, atzaldeko 7-tan, 7, egiten dugu kalejira antitaurina, ez? Alde zaharrean, girotuta, musikakin eta hor aski eta garbi erreindikatzen dugu argi eta garbi zezenketen aurka gaudela, adarrak saltzen, banatzen ditugu, Iruña antitaurina, pankarta, jendearekin mitzatzen zara, zeren beti daude, baina zertan ari zarete, zezenak asko kostatzen zaizkigu, baina zezenketarik ez. Eta orduan, eta hola. Eta hori, gero eta jendetsuagoa da. Hase ginen benetako laukatu, baina badara matzagu 5-6 urte, eta gero eta jende gehiago, eta batez ere, lehen esan dudan bezala, gero eta jende gazteagoa ere. Egoten gara hor ordu pare bat, bueltaka, alde zaharretik, eta hori da bat. Importanteena ziurazki eta politena. Gero, noizbenka artikuluren bat egiten dugu, peinekin izaten dugu kontaktua animatzeko, eztabaidan sartzeko, prest gaude beti hitzaldiak ematera edo eztabaidetan parte hartzeko, berdin olako elkarrizketa batean, edo betuzein tokian prest gaude, deitzen gaituzte tokeren batetik, ez dakiz zer, joaten gara, olako historioak eta, egun hauetan, bigarren aldiz, UPNan egingo dira UPNan, Universitate Publikoan, jornadas taurinas, ez dira horrela deitzen, ez dira ausartzen izen hori jartzera, jornada ganadero ez dakizar. Baina taurinak dira eta bigarren aldiz. Egin zuten duela 2 urte, eta egingo dute orain. Nun eta publiko den toki batean hor lagunduta. Zeren, ez da eztabaidatzeko istorio bat, ez da mahai inguru bat, nun agertzen dira iritziak, ez. Tauromaki filian, ez? Tauromakia, bla. Horren aurka duela 2 urte egin genuen artikulu ene ustez polit bat, nahiko argian, deitzen zen hori unibertsitatean zezenak. Eta, olako gauzak saiatzen gara egiten, batez ere, animatzeko, esan duzun bezala, jendea beste kontzientzia puntu bat hartzeko, eta, eta ze erantzun motak jasotzen dituzue? Suposatzen dut denetarik jasoko duzuela, ez? Orokorrean esan nuke ona, orokorrean. Esan dizudan bezala, kalean, batzutan, izaten dugu zazpian, San Fermin egonean, olako sasi eztabaidak, ez? Zezenak direla, zezenik gabe ez da posible, zezenketari gabe, San Ferminak ez dira posible, eta... Baina horiek dira, baten bat, 2, 3, 4, ez... Jende orokorrean, kalejira hori, adibidez, onartzen du primeran. Eta gero eta hori, jendetsuagoak direla, ez? Karo, ez gaituzte gonbidatu UPNan adibidez jardunaldi horietan egotera. Ez dakitzen nolako giroa ikusi genuke, baina... Nik esan nuke ez direla ausartzen. Zaila da, nik uste dut beraientzat
zaila da, ez nirekin baizik eta persona jantziekin, ez dakit albaitero batzuk eta bar, ez dira osartzen benetako eztabaida edukitzera. Esateko hor artearena, kulturarena, sufrimendu ez dagoela, osea, holako astakeriak entzuten dira, ez? Baina ez dira osartzen, hori, mahainguru bat edo solasaldi bat edukitzera, behar dute bere tokia, ez dakit. Eta lehen aipatu duzu, zezenketak azkenean ekonomia hutsa dela, ez? Eta ez baldira egongo, zer gertatuko litzateke zezen horiekin? Klaro, azten dira oso garesti saltzen dituztelako gero zezenketak egin ahal izateko, ez? Orduan, zer gertatuko litzateke haiekin? Ez nago ziur, zeren egia da, garestia dela eta kasu honetan, baino bia daiteke irten biderik. Momentu honetan, astoak ez dira erabiltzen, ez? Duela 60 bat urte erabiltzen ziren, ez? Herrietan hainbat gauzak egiteko eta bar, orain ez dira erabiltzen. Hala ere nik ikusi ditut astoak, zuk ere ziur aski. Osea, jende batzuk, ez dakit, nahi dutelako, maitatzen dutelako, badute edukitzeagatik. Beste batzuk txakurrak dituzte, edo katuak, edo astoak ere bai. Zezenak zergatik ez? Pues baita ere. Eta ez dakit, antolatu beste gauza batzuk ikusteko, osea, zezena animali ederra da. Osea, da pasada bat ikustea, nik DS-etan ikusi ditut, eta geratzen naiz liluraturik, osea, pasada bat ze edertasuna, ez? Bai. Hori, egin daiteke, edukitzea eta kobratu ikustea, ez dakit, antolatu erakustaldiak, eta, bueno, zezenekin beste gauza batzuk egin, sufriarazi gabe, ez dakit. Beste moduz izango zen, ez zen izango gaur den negozioa, hori argi eta garbi. Baina zezenak orokorrean, pues, ez lukete hainbeste sufrituko. Zeren, bere lehendabiziko 3-4 urte politak izan daitezke, ez dakit, ikusten dena bai. Ez dakit ze tratamenduak izaten dituzte DS-etan ere. Baina horrela bizi eta bere azken asteak nola ostia. Ez du merezi horretarako hori da ere taurinoen argumentoetako batez oso ongi bizi direla hori zezenketaren momentura arte. Baina, klaro, hori... Hori ez dakit orokorrean egia den. Ziurazki denbora zati handian bai egia da. Gero ze tratamenduak eta ze historioak ez dira oso argiak ere, ez? Baina, bueno, demagun horrela dela. Baina, ostia, niri ez litzaidak gustatuko bizi ez dakiten zenbat urte eta gero pasatu urte bat holako sufrimenduarekin, osea, holako torturapean, ez? Joder. Gaia zaila da, eta gaia zaila dela, eta gero hitz egiteko denbora behar da, gaia mamitxoa delako. Eta, bueno, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, edo zerbait utzi dugun, ez dakit. Karo, lehen aipatu dut, ez? Hemendik aurrera oso personalki, orain arte gutxi gora bera hitz egin dut Iruñati eta Urina taldearen izenean, uste dut, hau denak batzen gaitu, ez? Esan dudana, eta gutxi gora bera, nabardura hemen. Oraina oso personala, karo. Momentu hauetan, sufrimenduaz mintzatu gara, ez? Momentu honetan, bizitzen ari gara Palestinako genozidioa. Genozidioa?
da krudelkeria, baina sumun, ez dakit, posiblea den askoz gehiago egitea. Ukrainian beste gerra bat dugu. Bi historio horiek prestatzen, parte bat egiten da gure lurraldean. Osea, hor dugu Bardeetako poligonoan, eta hor entrenatzen dira. Eta gure lurraldea da. Eta hori ere ez dugu ikusten. Ez dugu ikusi nahi. Ostia, zerbait gehiago egin genezake, ez? Hori kentzeko. Bi gerra horietan erabiltzen dira Nafarroan ez dakit Euskal Herrian egineko armak. Hemen, gure lurraldean ere. Eta hor saltzen eta hor erabiltzen dira jendea, personak hiltzeko, erailtzeko, sufriarazteko. Ostia, zerbait gehiago egin beharko genuke, ez da? Gizarte gisa, bai instituzioak, eta bai, egiten ditugu manifestazio batzuk egon dira, hitzaldiak ere nik uste dut askoz ere gehiago egin beharko genuke, eta gure, ez dakit, gure lan txiki hori jarri, hau dena bukarazteko ere bai. Eta zergatik uste duzu ez dela gertatzen hori? Jendea ez dela... Jude. Hori, gera gaitezke beste egun batean, beste elkarrizketa edukitzeko, eta nire aldetik gustora, Gizartea badaramatzagu 40 bat urte gehiago neoliberalismoan sartuta. Eta neoliberalismoa ez da bakarrik ekonomi historio bat. Hori baldin bada ere, hori egia da, eta batez ere. Horrek sartu du, eta mundu osoaren zehar, historio bat oso individualista. Banatzen gaitu, bakoitzak berean, bakoitzak bere irtenbideak bilatu egin behar ditu. Kolektiboa ez da galdu, eskerrak, baino atzeratu egin da pilo bat. Eta asko kostatzen zaigu mugitzea oso personalak ez diren gauzen alde. Eta naiz eta hori oso, eske Palestinakoarekin aluzinatuta nago. Eske ari gara bizitzen zuzenean genozidio bat. Eta hor gabiltza. Ausardi puntu bat falta zaigu. Gizartean eta instituzioetan ere bai. Ni kide bezala jalan nago, jala Palestina, Nafarroan, hor daude sindikatuak eta persona batzuk, partidu alderdi batzuk ere bai. Beste taldeekin egin ditugu manifestaldiak eta orain dirua jasotzen ari da, laguntzeko, eta hori dena beharrezkoa da. Zaila beharko genuke beste pausu handi bat ematen. Osea, kanpaina potoloa, grebak ekonomikoki mina egin, beste tokietan mina ez edukitzeko. Osea, apurtu egin beharko genuke Israelekin dagoen harreman mota guztiak. Ez armak, ezin da olako sionismo historioa ezin dugu horrela onartu. Osea, egin behar dugu zerbait. Ez dakit Galeanoren historioa, Eduardo Galeanoren historioa den edo ez. Ez dakit ere nola esaten den kolibri euskaraz. Txoria, nimino hori. Historio batean esaten da, ez? Kriston zutea dagoela, eta hor dagoela kolibri bat, niminoa, erreka batean ura hartu eta bota zutea dagoen historioan. Eta itzuli, eta galdetzen du baino zezabiltza, horrela ez duzu ezer lortuko. Eta kolibrik esaten du baino, nik nerea egiten dut. Egin dezaten
besteek berea denon artean lor dezakegu. Eta hori egia da, zuteetan eta egia da baita ere olakoetan. Guk egin dezakegu Euskal Herritik eta Euskal Herrian oraindik naiz eta individualismo hori nagusitzen ari dela ere, oraindik mantentzen dugu auzolanerako grina hori edo historia hori, gauza baldin bagara zerbait gehiago egiteko egin dezagun. Beste herrietan egingo da ere bai, baina eske hori galditu egin behar dugu. Ezin dugu onartu hain errez, zelako krudelkeria. Bueno, ez dakit igual alde egin gara, ez? Gaiatik, baina eske ezin da, ezin. Garrantzia dauka gaia. Bai, batzutan iruditzen zait hori, etortzea ona zuekin oso gustora mintzatzera edo idaztea, ez? Zezenketen kontra eta ondo-ondoan dugula beste sufrimendu potente hori eta gutxienez esan nahi nuen. Bai, behar da txip aldaketa bat orokorrean. Eta, bueno, ezin dugu gauza hauek gertatzea utzi. Bueno, pizkanaka. Bai. Eta, bueno, zuri, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta zuen ekimen polita partekatzeagatik. Nahi duzuen arte. Polita, interesgarria iruditzen bazaizue, hainbat aldiz egon naiz, txapela batekin edo bestearekin, baina oso gustora nago giro honetan, oso etxekoa da, eta hori onartzen da, eta eskertzen da, eta gustora eskerrik asko. Zuri, bueno, ondo izan. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, goizean ostarte batzuk izango ditugu, eta egunaren bigarren partean euria. Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, baina nahiko suabe, eta ostarteak irekiko dira. Gainera, temperatura maksimoak 4 gradu artean igoko dira. Arratsaldean, ordea, aldaketa nabarmena espero da. Haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du eta zakartu egingo da. Zerua estaliko da, euria hasiko du eta temperaturak behera egingo du. Gauean, elurkota 800.000 metro ingurura jaits daiteke. Ostiralean, egunaren erdialdeko orduetan giro lasaia eta orokorrean ateri. Goizaldean eta gauean litekeena da kantauri isurialdean euri pixka bat egitea, baina gainerako orduetan giroa lasaia izango da. Goizean ostarteak izango ditugu eta arratsaldean hodei gehiago. Elurkota 900.000 metrora egongo da goizaldean eta 1.200 metrora gauean. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta goizean hego-mendebaldekoa nagusituko da. Egun sentian izotza egin dezake Arabako zenbait tokitan eta Nafarroa hegoaldean. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Bukatzeko, goazen ikustera parlamentuko galderak. Aste honetako gaia, Euskararen bigarren plan estrategikoa izango da. Bigarren plan estrategikoaz ari zara, eta lehengoan Anagoio hori helduen euskalduntzeari buruz galdetu genionean esan zuen, bere interbentzioan, interpelazioan, ez zegoela etxita eta bigarren plan estrategikoa martxan jartzeko itxaropena bazuela. Baina plan estrategiko hori denok dakigun bezala marmotaren egunaren historia da edo sorgin guzti gaizto bat. Ze 2020-2027 plan estrategikoa izan behar zen, Euskararen plan estrategikoa, 2021an martxan jarri zuen Euskara Bideak, parte hartze prozesu baten bidez, lizitatu zuen proiektua, gobernu irekian herritarrek parte hartzeko eta ekarpenak egiteko aukera eman zuten,
Eta oso prozesu polita izan zen, plan estrategikoaren eraikitzea. Baina zoritxarrez gero ez da martxan jarri. Legealdi horretan bertan PSN-ek eta eskuinak orduan Navarra suma zenak plan estrategikoaren kontra egin zuten. Plan estrategikoan puntu bat agertzen delako non esaten den komeni dela, edo helburua izan beharko litzatekeela Nafarroako ikasle guztiek eskoletan gutxieneko euskara maila izatea. Hor korapilatu zen gaia eta zoritxarrez plan estrategiko hori bertan bera gelditu zen. Eta legealdi honetan, gobernuko alderdien hitzarmenean edo dago desadostasunen zerrendan. Beraz, etxigarria da eta uste dugu plan estrategiko hori martxan jartzeko arazoak egongo direla, naiz eta Ana Ollok esan ez duela itxaropena galdu. Zongi. Eskualetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako gutunak bi gai agintzen ditu. Hizkuntza hauek sustatzea eta babestea. Eta gure ustez, euskara gure erkidegoko lurralde guztietako Nafarroa guztien ondarea da, beraz, euskara sustatu eta babestu behar da. Urrun gaude Nafarroa osorako esparru soziolinguistiko egoki eta bermatzaile batetik, batez ere helduentzat. Eta, onartzen dugu asko aurreratu da azken urte hauetan, baina oraindik asko egiteko dago. Eta orduan, kontigo zurekin erako ezinbestekoa da legealdi honetan euskararen bigarren plan bat, plan estrategiko bat egitea. Joan den astean hementxe bertan parlamentuan konseilariaren Ana Olloren agerraldi bat izan genuen horri buruz hitz egiteko. Zen ere, Bildu taldetik interpelazio bat egin zioten horri buruz eta berak noski parte hartu zuen. Esan ez pixkat pentsatzen zuena, horren inguruan zegoena, zeintzuk ziren gure asmoak, zeintzuk diren orain arte aurrera eramandakoak, eta berak aipatu egin batean, gustatuko litzaiokeela, eta hori zela beraien asmoa, bigarren plan estrategikoa, euskararen bigarren plan estrategikoa legegintzaldi honetan aurrera ateratzea. Kontua da, koalizio gobernu batean gaudela, eta iaztik plan hori prest dago. Baina, kasu honetan gure bazkideek ez dute guk bezala ikusten, eta batzuetan negoziatu behar dut, eta batzuetan ez darete ados jartzen. Dena den gauzari garrantzitsuena asmo hori dugula, saiatuko gara indar guztiarekin aurrera eramaten, eta agian garrantzitsuagoa izango da praktikoa izatea. Eta horretatik aipatu dezakegu idatzita dauela eta praktikan aplikatzen ari dela. Politika publiko guztietan bezala oso garrantzitsua da plan estrategiko bat izatea, kasu honetan bagenuen lehenengoa, orain bigarrena idatzita dugu, eta horren atzean dagoen estrategia, ezta? Eta esaten duen bezala estrategia hori idatzita dago, eta puntu gehienetan, kasu gehienetan aplikatzen ari da, nahiz eta orokorrean egia da marko orokor hori onartuta gobernuaren aldetik, ezta? Baina esaten duen bezala idatzita eta praktikan aplikatzen ari da. Eta nola ikus dezakegu benetan aplikatzen ari dela, bakarrik bi adibide jarriko ditut. Adibidez, aurrekontuetan arlo sozioekonomikoan lehendabiziko aldia izugarrizko garrantzia eman zaio. Betidanik agian pixkat aztertuta izan zelako eta ikusten zen hor utxune bat zegoela eta bete behar zela utxune hori. Eta, kasu honetan, datorren urterako planteatutako aurrekontu oso garrantzitsua da. Utxune hori betetzeko, ez da bete izateko. Eta horrezatik, dirua jarduerak antolatzeko, enpresen foroak aurrera emateko, sustapenerako, planak enpresen barruan ere egin izateko. Eta beste bigarren adibidea, esan dut bi jarriko nituela, beste bigarren izan daiteke helduen euskalduntzearen partida, ezta? Oso garrantzitsua da, konseilariak berak ere aipatu zuen horri buruz ere hitz egin zuen bere agerraldian, eta oso garrantzitsua izaten ari da, eta izaten jarraituko du, ezta?
Orduan, alde horretatik ere, partida oso inportantea izango da aurrekontuetan, eta nik uste dut baloratu behar dugula. Egin batean, hor dago idatzita plan estrategikoa, eta aurrera eramaten ari da, praktikan behintzat aplikatzen ari da. Osongi. Euskara Nafarroa osoan aukera izatea eta hezkuntza eremu guztietan eskaintzea eta Nafarroako neska mutilo guztiek euskaren gutxieneko ezagutza izatea beharrezkoa da. Zergatik, euskara Nafarroako hizkuntza delako, Nafarroako hizkuntza ofiziala delako, eta euskara delako gure arteko zubilan bat eta ondare berezi bat, ez? Orduan ez dago zalantzarik, baina kontuan hartu behar dugu euskararen legea, zonifikazioa ezarri zuena, 86koa dela, ordutik 28 urte pasatu dira, euskararen egoera asko aldatu da. Azken inkesta soziolinguistikoak, 7. inkesta soziolinguistikoak ateratzen du 2021ko argazkia, eta hor ikusi da Nafarren ia 25% garela euskaldunak edo euskaldun hartzaileak, eta lege hori zaharkitua dago, ez dio erantzuten gaur egungo egoerari, zonifikazioak euskarari muga eta galga jartzen dio, eta hori gainditu beharra legoke. Bai, azalt. Euskal eskualdetako eta eremurriko hizkuntzen Europako gutunak bi gai agintzen ditu, hizkuntza hauek sustatzea eta babestea. Gure ustez, euskara gure erkidegoko lurralde guztietako Nafarroa guztien ondarea da. Beraz, euskara sustatu eta babestu behar da. Gure ustez, urrun gaude Nafarroa osorako esparru soziolinguistiko egoki eta bermatzaile batetik. Batez ere helduentzat. Eta onartzen dugu, asko aurreratu da azken urte hauetan, baina oraindik asko egiteko dago. Orduan, kontigo zurekin erako ezinbestekoa da legealdi honetan euskararen bigarren plan estrategiko bat argitaratzea. Bai, erantzuna bakarra izan daiteke, bai eta bai. Ahaztu gabe noski eta balioan jarri nahi dut beste eredu bat ez da, orain arte izandakoa eta hor jarraitzen duela ere ikastolena, ikastoletaz ari naiz. Nik uste dut paperra historiko oso garrantzitsua jokatu zuten Euskal Herria osoan, baina bereziki Nafarroan euskara toki guztietara ailegarazteko eta jokatu zuten esan dudan bezala oso paperra garrantzitsua jarraitzen dute paper hori betetzen egin handi batean eta nik uste jarraituko dutela hitz egiten ari gara galderatzen publikoaz, baina publikotasunaz hitz egiten dugunean nik uste batean behintzat sartu behar dugula hori naiz eta nik uste dute, nik esango nuke hirugarren lerro batean kokaturik daudela, kooperatibak direlako, gurasoen kooperatibak gehienetan, baina publikoak, esan nahi dut, publikoak horrela ulertuta ez dira, baina egin batean egiten duten lana eta haien dagoen eredu, haien dagoen atzean eredua bai da publikoa, ez da. Eta gero galderari erantzuten, bai eta azpimarratuko nuke garrantzitsua dela bultzatzea bai D eredua eta A eredua, biak, bereziki eredua logikoki, euskaraz egiten delako, baina bai gutxienez toki batzutan A eredua bultzatzea oso garrantzitsua izan daiteke, gutxienez euskararekiko afekzio, lotura bat lortzeko eta egin batean maitatzen edo maitatzeko ikasten joan alizateko. Eta toki batzutan hori, aurrerako oso garrantzitsua da. Beraz, horretatik garrantzitsua. Eta esan dezakegu, 2015-tik aurrera ireki direla gutxienez 15 ereduko gelak, Nafarro osoan zehar, baina bereziki eremu mistoan, euskaldunean, eta bezain bat A ereduan. Beraz, aurrera pausoak ematen ari dira, ematen jarraitzen jarriko dugu, barkatu, eta positiboa da. Nafarroako helduek euskara ikasteko hainbat hildo daude, hainbat bidez. Lehena da doakotasuna. Hau da, edozein nafarrek, edozein helduk euskara ikasteko eskubidea izan behar du edozein tokitan eta doainik. Bertako hizkuntza delako eta hori zor zaigulako. Eta doakotasunaren bidean gabiltza, baina oraindik ez da doakoa euskara ikastea Nafarroan.
badira bi laguntza ildo, bat euskaltegi ematen zaien diru laguntza eta bestea norbanakoei edo ikaslei ematen zaien diru laguntza. Eta bi horietan aurreratu beharra dago, oraindik ez baigara iritsi. Baina ez hori bakarrik. Helduen euskalduntzea berregituratu beharko litzateke. Barreiatua baitago. Batetik dago Nafarroako gobernuak duen euskaltegi administrazioko langileendako euskarabidekoa, bestetik dago irakasleendako euskaltegia, Zubiarte euskaltegia, bestetik dago hezkuntza departamentuak duen beste unitatea hezkuntza eskola, eta bestetik daude herri ekimeneko euskaltegiak, AEK eta AIK. Eta barreiatuta daude, eta herri ekimeneko euskaltegi horiek ez daude errekonozituta behar bezala, 40 urte daramate Nafarroan helduak euskalduntzen, eta ez zaie behar bezalako arreta jartzen. Berregituratu beharko litzateke, zentralizatu beharko litzateke, eta dudarik gabe herri ekimeneko euskaltegi horien homologazioa beharrezkoa da. Eta neurri gehiago ere bai, ez daukagu Nafarroan helduen euskalduntzearen kurrikulum propiorik, harrigarria bada ere ez daukagu, hori beharrezkoa da. Ez daukagu C2 formazioa eta akreditazio ofiziala Nafarroan, eta hainbat neurri hartu ditezke, baina horiek, aipatu ditudan horiek dira nagusi. Songi. Bai, gure ustez, euskarazko hezkuntza publikoa Nafarroko eskualde guztietara iristea bere bizikoa da. Nafarroko biztanle guztiek eskubide berbera izan behar dute hezkuntza publiko bat jasotzeko. Eta ere izan behar dute hizkuntza erabakitzeko eskubidea, kasu honetan euskaraz. Ez zaigu bidezkoa iruditzen Nafarroako Foru Erkidegoan bizitzaren lekuaren arabera euskarazko hezkuntza publikoa jasotzeko eskubidea izatea ala ez. Eskubidea berbera izan behar da autonomia erkidegoko leku guztietan. Lehenengo galdera hitz egin dugu helduen euskalduntzearen prozesuari buruz eta adibidez horrekin lotuta doakotasuna izan daiteke estrategia oso garrantzitsua. Ez da bakarra horrekin batera, prestigio euskararekin prestigioa bera, sensibilizazioa, kanpainak bultzatzeko, denak saku berean sarturi, nik uste dut egiten dela koktel bal eta zerbait estrategia polita bat egin daitekela. Horretarako noski kanpainak egin behar dira eta zorionez, kasu honetan, eta nik uste dut salatu behar dugula hezkuntza departamentutik ez dira egiten, lehenago hezkuntza egiten dugu, eta zoritxarrez ez dira egiten euskararen aldeko kanpainak horrezegatik euskarabideak haiek batean eta haien baliabideekin ordezkatu behar dute hezkuntzak egin behar zutena, eta bere kabuz egiten dute zorionez horrela da, zoritxarrez alde batetik hezkuntzak egiten ez duena eta zorionez euskarabideak egiten duela. Eta gainera orain abian jarriko dute kanpaina bat, bukatuko dela otsailaren bukaeran, zuzen ere euskararen ereduak, euskararen irakaskuntza bultzatzeko. Gutxi gora bera, esan dudana, bai prestigioa, bai kanpainak, bai doakotasuna, dagoz laninen arteko kanpainak. Bai, lehen aipatu dizudan egoera hori, euskaltegien eta helduen euskalduntzaren barreiatze hori edo sakabanatze horrek ez dio mesederik egiten eta homogenizazio prozesu batera joan beharko genuke eta homologazio prozesu batera. Eta hori ez da gertatzen. Sortu beharko litzateke unitate bat euskaltegi guztiak biltzen dituena eta araudi berri bat beharko litzateke batez ere herri ekimeneko euskaltegi horiek homologatzeko eta horiei behar zaien tokia emateko. Eta dudarik gabe finanziazio eredu berri bat behar da horretarako. Eta horretarako ere araudia aldatu beharko litzateke. Ezinbestekoa da, gure ustez ezinbestekoa da lidergo publikoa izatea. Euskara herritar guztiengana eta batez ere helduengana eraman ahal izateko. Horretarako, iruditzen zaigu funtsezkoa dela bai hezkuntza eskola publikoa. Guretzat ezinbestekoa lidergoa publikoa izatea. Euskara herritar guztiengana eta bereziki helduengana eraman ahal izateko. Horretarako, guretzat funtsezkoa iruditzen zaigu, bai hezkuntza eskola ofiziala, bai euskaltegi publikoek, hezkuntza eskaintza, zabaltzea eta berritzea. Gaur egun ikasteko modalitate gehiago ematen dira
teknologia berri ezker, eta funtsezkoa iruditzen zaigu klase modalitatearen varietatea zabaltzea. Herritarrei euskara ikasteko erraztasunak emateko. Beraz, guztiz beharrezkoa iruditzen zaigu Nafarroako gobernuak arlo horietako inbertsioak hobetzea. Araudi juridikoa beti dira garrantzitsuak, baina arlo guztietan, administrazioko arlo guztietan, ez bakarrik hemen, baizik eta herriko administrazioan, herrietako administrazioan ere bai, segurtasun juridikoa izatea eta bereziki hori zonifikazioaren kontra joan izateko behar dugu alako marko juridiko bat edo ofizialtasunaren aldeko borrokatu alizateko edo lortu alizateko behar dugu alako araudi juridiko bat. Beti dira garrantzitsuak eta beti mantendu behar dugu eta bestela ikus behar dugu zer gertatzen ari den bereziki, hemen ere baina bereziki Euskal Autonomian zer gertatzen den azken hilabete hauetan zer motako ebazpenak egin diren epaitegi ezberdinetan Euskararen kontra eta hor kontu behar dugu ofizialtasuna dutela. Beraz, ez Nafarroan bezala, hemen Zorritzarez zonak ditugu, zona ezberdinak, eta hor bai ofizialtasuna dute, eta hala eta guztiz ere zemotako ebazpenak egiten ari dira, ematen ere dira epaile ezberdinetatik Euskararen kontrako neurri batzuekin. Hor jotzen dute, zirrikitu bat ikusten badute jotzen dute horren kontra, salaketa jartzen direla hori egia da, eta nortzuk jartzen duten ez da salaketa horiek. Baina araudi juridiko bat ezinbestekoa da, segurtasun edo ahalik eta handien segurtasun juridikoa mantendu ahal izateko. Momentu hau baliatu nahi dut, aipatzeko jakina da otsailaren 15ean Auzitegi Gorenak trafikoaren eskumena, Nafarroak trafikoaren eskumena hartzea atzera bota zuela. Eta gai hori aipatu nahiko nuke. Epai hori erabat politikoa da, epai horren kontra gaude, epai horrek jotzen du Nafarroako autonomiaren kontra, autogobernuaren kontra, LORAFNaren kontra, gure lege 82ko legearen kontra, eta gure eskubideen kontra. Beraz, hori dela eta Asteleheneko bozeramaileen batzordean lau alderdiok, hau da PSNek, Geroa Baik, Kontigo Zurekinek eta EH Bilduk, aurkeztu genuen adierazpen instituzional bat gure eskubide historikoen defentsan, gure autogobernuaren defentsan. Baina eskuinako alderdiek batzuten alde bozkatu, eta horrek islatzen du gure gaur egungo egoera zein den, alderdi horiek ez dute sinisten Nafarroaren autogobernuan. Baina, badugu gehiengo politiko bat gure alde, eta batez ere badugu gehiengo sozial bat gure alde. Eta bi lerro horietan lan egin behar dugu, bai instituzionalki eta bai herri mailan gure autogobernua defendatzeko. Horregatik ekimen bat sortu da, horren berri izan dugu, Nafarroako hainbat alkatek deitu dute martxoaren 2ko mobilizazio batera, Nafarroaren defentsan, eta iruditzen zaigu hori dela bidea lan egiteko. Beraz, bat egiten dugu deialdi horrekin, eta herritar guztiak deitzen ditugu deialdi horretan parte har dezaten Nafarroan autogobernuaren defentsan. Kontigo Navarra Zurekin Nafarroak, datorren ikasturterako 2014ko 2014, ez? 24. Kontigo Navarra Zurekin Nafarroak, datorren ikasturterako 2024-2025 ikasturterako ikastetxe publikoetan 2 urteko ikasgelak sartzeko pilotuajea kentzeko eskatu genion pasaren astean Hezkuntza Kontseilari. Gure koalizioa ez gatoz bat proposamen honekin. Hainbat sindikatuek eta 0-3 urte plataformak adierazte duten bezala, uste dugu proposamen horrek 0-3 urte hezkuntza zikloaren hausteak ekarriko lukela. Horrelako proposamen batek luze eta zabala aztertu, eztabaidatu eta adostu beharko litzateke aldez aurretik eragile politiko, hezitzaile eta sindikalekin. Eta ez dela gertatu kasu honetan. Beraz, uste dugu Jimeno sailburuak proposamen hori baztertu beharko lukela eta hezkuntza komunitate osoaren eskutik aztertu beharko lukela nola egin aurrera ziklo honen
unibertsalizaziorantz, modurik onenean. Bai, ikusten duzu hemen kriston zarata dagoela, hain zuzen ere da, batzorde areto batean ospatzen ari dira, ikusten jorratzen ari dira aurrekontuen emendakinak eta horregatik jendea hemen pasatzen ari da toki batetik beste batera. Joan den ostiralean hasi ginen emendakinen prozesuekin eta hor jarraitzen dugu. Departamentuka egiten dira eta zorionez ateratzen ari da. Ez horretik bat zuenak hori bat noski Partido Sozialista, Alderdi Sozialista, geroa bai, Kontigo zurekin eta EH Bildurekin uren emendakinak aurrera ateratzeko jarri genuen muga batzuk eta betetzen ari dira departamentuka, esan duan bezala, eta beste guztiak kanpoan gelditzen ari dira akordio bat zegoelako, ezta. Prozesua bukatuko da, gauzak ongi baldin badoaz eta hori espero duguna, datorren asteko ostegunean plenora eramango da lege proiektua eta 9. jarraian onartuko dira aurrekontuak. Gogoratu behar dugu peneko azken legegintzaldian prorrogatu egin behar ziren izaten zuten aurrekontuak eta horrekin handi batean murrizten duzun ahalmena politika, motako politika aurrera emateko eta bereziki gure kasuan gu baizten dugu bereziki, bultzatzen dugu bereziki politika sozialak eta oso garrantzitsua direlako, garrantzitsuena guretzat eta kasu horretan ezinbestekoak ziren eta 2015-tik aldaketaren gobernutik aurrera zorionez hitz egiten akordioetara ailegatu da. Ezberdinen artean egia da eta negoziazio batean bagizu gauza batzuk utzi behar duzu, beste batzuk onartu, horrela datza, hortaz datza negoziazio bat, baina zorionez esaten dugu bezala 9. jarraian aurrekontu pluralak eta aurrerakoiak izango ditugu. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.